Kaixo, Sara eta Lene. Bueno, lehenik eta behin, hemendik zuei entzun da, konturatzen zeate, ze gauza garrantzitsua egin dezuen eta esan dezuen guztia, norainoko, zuen bizitza norainoko garrantzia izango duen. Benetan hemendikan impresionatu indit, onera, oso onera, oso onera. Zauia zuen identidade hortaz, zoain iziten ezin dutela, hori hor geldituko da, Bai. Aldaketa bat emango du. Hemen, hitz egin dugu ez, mugikorra bera begira, zuek burua altxatu dezuenean, zer ikusi dezue? Nik adibidez, etxien, ikusi dut, ni ez nitzela bakarra, engantxatan eona. Igual, aita damak esate zioen, kriston engantxin aukera eta mobile mordu erabiltzen nula. Baina gero ikustezu dana gaudela hortan sartuta. Eta kalea atatzezea eta emateu pelikulatan nola ikusteien futuroko pelikulak danak bera behira pantaiakin. Horren sentsazioa. Ikustezu zurengan bakarrik gaskegu konturatzen genen guri zerbait gertatzen zaigula kapazakeak besteena ikusteko ere ez? Ikusi nun inguru dana hola zeola. Orduan inguruan ere hori ikusi dezue? Bai, ni gelditu nintzenean lagunekin. Karo, ni ez neka mobila, baina beraiek bai. Eta zuden denak hor mobilarekin eta hor kontrolatu nintzen. Que joe, ze imagina ematen dugu kanpotik. Bai, askotan ikusten da ez, banku batean, 20 pertsona eserita eta denak ez, mugikorrari begira eta beraien artean begiratu ere egiten ez direnak. Eta orain, denbora pasada, egin dezuena, berriro burua jetxi dezue? Nik ez jetxi, porque egunero ikustet, eta egunero batzutan azarra egiten naiz. Porque, bai, ikustet nola da hon etxien edo kalien da azarra egiten naiz. Baina egia da mobilere erabiltzetela. Osa, nik erabiltzet, baina ez dakit ikusi iteto indiken. Bai, hemen bizitzan ez dago ez txarra edo ona esaten duguna ez, dena da neutroa. Gauza da, nola erabiltzen dugu, kutxillo batekin guk mantekilarekin ez, ogian jarri dezakegu edo pertsona bat hil dezakegu. Orduan da, erabilera. Zuek orduan kostiente egin zate hortaz. Bai, osea, nire hori indikan kostatzen zait hor mantentzea, baina badakin nola da diren gauzak. Eta ze deskubritu dezu zuengan, berria? Nik dana, ustet lagundu ditela prozeso bat bukatzen, eta ni topatzen. Eta nik ustet hori zen dara, lomaz, osea, nahikuta gehiagi. Ustet orduan, heldu hoi, Telmok egin dizuen proposta hau ere, pasatu barko dukela guk ere ez, ikasketa polita guretzako ere izango zen. Zuk ze? Ni nire gauzak ondo organizatzen eta hola, asperdura hor ondo kontrolatzen. Que batzutan ona da aspertzea. Oso ona. Bai. Kreatibitatea. Bai, zergatik azkenean aspertuta gaudenean mobila eta hor egoten geha. Baina nona da aspertzea. Hor gure garunak ez du asko funtzionatzen eta iden diguna da sartu ez, eta berak ez dauka kapazitatea bakarrik sortu ahal izateko. Hemen, esan dezute, pixka bat orain, baina nortzareten konturatu zeate? Bai. Zan ikustet momentu honenin proposa diguela. Adin oso honean. Bai. Konturatzeko eta... Zuek pentsatzen dut ez, nera bezaroan egonda, krisi puntuan zaudetela, eta egon behar dezutela, normala dan bezala orduan. Krisi hortarako lagungarria izan da? Bai, lasaiago goteko eta hola. Bai. Ez da gutxi, Benetan, gaur ikusi programa berriro, eta ikusi zer esaten nahi izaten, heldu asko ezin dugu hau esan, gure bizitzako inongo etapatan, Beraz, zorionak ausardi hau izateagatik. Hemen, hitz bat dago pixka bat gogorra dana, ez? Baina droga digitala. Bai, eske... Hau entzutean? Bai, eske azkenean oso engantxe toksiko bat da. Eta oso zaila ateratzea hortika. Orduan, droga bat bezala da. Bai, hori da, adikzioe. Drogak adikzioe eta mobileke adikzioe. Zuek, baina esaten dezula, esan dezue puntu batean ez, etxeko eta zere konturatu zatela, zer ikusi dezue guregan, helduengan, zertaz konturatu zate? Guk ere adikzio hori badugu? Bai, nik uste igual gu hasi ginela adikzioe eukitzen, sare sozialekin da dana, baina helduek ja oso sartuta dela, eta pena bat da. Porque ni maien lehen prohibiutan euken mobile atatzie, eta ni naiz asarratzen naizena, porque maien... Igual, da, bilerko denbora behitzeko, baina ez lehen ez genuen hortako erabiltzen. Gero ja bazkaldu eta bukatze genuen ja hor behitze genuen.
Orduan. Baina ja... Zure kasuan ere, berdin. Bueno, nire gurasoak ondo, baina heldua asko. Bai. Bueno, nik ere eskua hola altxatu barra daukatolan, zen ere semeek ere askotan esaten diate, ama, eta zu? Eta orduan da, egia da, zaplasteko politxa egia da, gordeien barretez. Orduan guk askotan zerretx egiten dizuegun, baina zuk ere zenbat erakusten diguzuen. Ni esker, benetan zuen ausardiagatik, eta gaur niri behintzat, ikaragarrizko ikasketa eman diazue, eta orain animatu zuen ingureko gaztei eta helduei honekin jarraitzen. Mila esker joan zaitezkete berriro. Zuri. Aio.